Esaten nintzen, asko aldatu da, horrein dela aste bete urretxo ginen unak ez horretatik gona. De xente. Bueno, lagun nien batek egon esan dit, joa, xe, ze faena indizueten. Bueno, zai, faena, nik uste, faena dela aurkezteko aukera egiz izatea. Baina faena. Faena da, eta bat ajunda, ez dut bitzea zein eman, ez? Zure kide edo zure inguruk horri, ez? Faena da, ba, ez da, hain ez da kilometre indar izatea apresoa izatea, faena da, ba, ez da gehit, politika iteko bizkartzen egin biltzea. Hori dena da faena. Orduan, ba, aurreko aste nintzik duten faena horietako bat astelen nobari dute, ba, asko zehobetu. Beraz, pozik, oso pozik gare. Baina, nimenako, zazu nimenako zalantea egin zan, hori zan, nimenako zalantea egin zan, oso oso pozik gare. Baina, norbera izango ditu, ba, izango du, da okion ordezka ditzak. Komia zen artean, ze azken finean, sortuk ez duen dik aukera egizan. Beraz, bueno, ba, hori esan da, aukezkera egingo dugu. Esto, aurreko ane, uste, gauza desente errepikatuko ditu, baina, bueno, zumarrako, azken finean, urtsuago eta zumarrako zasko berdinen dira. Baina, bueno, saiatu prebentsat inziditzen, nire da pixkat egiten, ba, nola baita, zumarra gari edo, dozkien pututxu egiten, ez? Lehen dik, aipatu izan ditugu, zeintu dian gure baloreak. Bueno, prinsipioz, nahi dugu ezker eraldatzailea nahi dugu izan, eraldatu nahi dugu, eraginkorra. Edukietan, oinarritako elkarlana, gustatuko dugu. Aniztasuna, oinarri eta helburu izan duguna. Eta eraberean, tinkoak eta maluguak. Euskeraz bizi eta lan egin duguna. Nolako zalantza dira. Programa aurkezteko orduan, aurrekoan bezala zazpi puntutan zailkatu dugu. Eta lehenen, baina nire egin guet, zerritaren zerbitzua egun goden hiri eredua eta alokairuan oinarritutako txibizitza politikan ausarta. Bigarrena, gizarte zerbitzuen kudeak eta publikoa berreskuratu zerbitzuen kalitatea handitu eta bazterketa sozial oro desagerraziz, Josu egin godo. Kalitateko enplegua sortu, tokiko foran berritza ja, zaudikoa eta zerbitzua sortu Josu egin godo. Ingurumenaren errespetuan oinarritutako garapen eta energia eredu berria abiatu Josu egin godo. Herritar elean hitzedez osatutako herri euskaldun osasuntsu kritiko eta sortzaile bultzatu Juan Carlosek egin godo. Udalbiltza eta kudeaketa eredua Juan Carlosek. Eta bakegintza dagokiona Ibilbon artean. Egin godo. Ez, dagokionez. Bueno, prinsipioz, ba hori aldatu nahi dut. Gauzak errotu aldatu nahi ditugu. Badakigu, gaur egun, ba alokairu politika, edo alokairu, ez dala oso ondo ikusten, ez dala oso ondo zergari, segura eskin den dike, ez dalako nahiko lanien arro hortan, orduan, horre, xat, alden du nahi dugu, ba, xat, babes ofizialeko etxe bizitza jabetzan hartzeko horretatik, horretik alden du nahi dugu, eta nahi dugu, pixkat, diru publiko betetzen bali bada, azken finean izatea, ba, etxe bizitza sektori guztiek izan ezago. Hau da, ba, nola baita, guztia dugu benta gara gara gara, eta etxe bizitza izatea ez duzen nahi, etxe bizitzori jabe guan izatea, jabetzen izatea. Horren, hor, ikustet, igual urron ditan sartuko ega, baina, bueno, beste estatu batzuk urron ditan sartu dira, aldaren dago Frantzi, eta ez da zer pasa, esan edit, ba, pensatzen dago, ez da zerotik hasiko, eta horri heldu nahi dugu. Eta bestetik, ba, bigarren dira negozioa da, ba, jode, ba, gine dela, nolai, bueno, ba, herri bat, da, denontzako, ba, dakigu, ba,
bueno, ba, gero eta adineko gehiago dago, gero eta gutxiago, baina, bueno, ba, biskat, puntu, oza, denontzako hiri bat. Orduan, behin bazen bait elkartekin deitzen ondoren, ba, bueno, ba, biskat, beraien beharrak eta beraien erosnarketak eta ba, plazaratu dizkigute. Eta hori eta bai izan da nagusi lan, eh? Ba, bueno, ba, txak unik komentatzen zigu zeh, eta ba, autobusa ba, juten da, la residentzia ino, eta beraik, eta jo, ba, hor, ja, jende agindua, euraldi txarra, bat izan dute geriatiko, era, ez dugun, ega zeatik ez dira albide, etzen, zerrek, zergat, ze posibia dode, ba, autobus hori, edo, autobus batzu, residentzia dira jasen, hospitala dira jasen, autobus batzu, ara eraman, hau da geriatiko. Eta, bueno, hori da, azken finean, horretarako gode, azken finean, hori da, iraila bitartean, ba, gure lan nagusinetako, lan txiki hauekin egiten baitira lan handia, ezta. Gero, hor da, beste, bi eraikin, oda, geriatriko zarra eta erola geltokia, ez gara proiektu gintoriko, baina bai, hor da, eraikin publikoak, eta hori erabilea publiko da zaio. Egokien ikusten dana, ba, aurrera. Jende asko bizi da, El Salvador, Iparraizean, Itzagan, San Gregorio, Faustino Beloso, eta grota jende gehiago ikusten da, erosketakin, gora eta bera, jende deltua. Orduan, ba, hori egiten ikten bila dena zaio. Berdin zaigu, eskila, mekanikoa, autobus bat ekologikoa, ambulantzia, eutasiz, ez dakit, baina jende horri, eman zire posibilitatea, hori zidean tokin, horintzat, nola bait, pedi bizi mundu barik eta duinen egiteko. Eta hor dago beste bat, da, bera, zein Durango zeiz bidea hor dago, askotan ikusten dugu, gotzon nola teatzen ditu zuen hor, eta bizkanaka, bizkanaka, ba, bukatzen nahi da, bukatzen nahi da, bukatzen nahi da, eta momentu honetan, pum, bukatu ingo da. Eta kotxe asko, kenduko dizkigu hor Euskal Herria ibilbidean. Horri ere, eman beharko zein urten bide bat. Por supuesto, gu ikusten urten bideotan, lehenetxi behar dela, oinezkoa eta biziketan da bilena. Baina, bueno, ez daukagu hola, hau hori, ez daukagu, baina, bueno, argi daukaguna da, hori ba, hor da hola, eta momentu honetan, ba, eman behar zaio horri, ba, irte bidea eta bo, eta denon artean. Hor izan pixkat, ba, lehenengo puntuei daukionez, ba, pixkat komentatu egin da. Bigarrenean, ba, bueno, ba, Josu hartuko ditza. Ba, bueno, bigarren atalari egiteko, ba, saieste zina da, aipatzea, ba, bueno, krisialdiak, ez da, eta krisialdiak gogor jo du, Zumarraga,